Claro, basoaren, oinez basoaren proiektua ez da betetzen, ez da bukatzen landaketa horrekin besterik, baizik eta horren arira jartzen dugu beste proiektu betzuk martxan. Proiektu horiek kudeatzeko tuteran bazeon hor talde bat amalurra izena zeukana, gurasoen zea elkarte moduko bat, nun kudeatzen duten pues, inguru giroko eta energia berriztagarriek eta halako zea, gaiak, eta talde horren izpidik hartuta, Tafallan sortu da halako talde berri bat, nun parte hartzen duten bai gurasoek, bai eta bai, eta esto, irakasleak, ez? Taldea askoz potenteagoa da, indartsuagoa, eta beraie kudeatzen duten Tafallan kasu pues, proiektu zientifiko bat, Nafarroko Unibertsitateakin, Departamento de Dafología, proiektu bat de fijación de CO2 lurrean, lehenbizko atala eginda dau, eta, bueno, horrekin lotuta, pues beste proiektu betzuk, ez? Gure asmoa da, guain, eta Tafallako modelo hori hartuta, pues, oinet basoarekin izan duten, parte hartu duten ikastolak, Etxarriko ikastola, Padeziganda, San Fermin ikastola, eta Zangotzan, momentuz, Tafalla eta Tutera ja badau taldea, pues halako talde batzuk esortzea, pues lantzeko, gai horiek lantzeko.